Kalera dinamikak antolatuta, 30 garagardo ezberdin dastatzeko aukera izan zen Beasaingo garagardo azokan. Urtero, 30 garagardo ekartzen ditugu, eta segia pixkanaka artisau garagardok ekartzen. Batez ere Euskal Herriko garagardok, artisau garagardok. Aurten ekarri ditugu baita ere Kataluniako, Galiziko garagardok, eta pixkat proba itxera ere, ea jendek zehartzen duen, eta izan beharre pixkat enpresa handitako garagardo nahi ditugu pixkat, enpresa txikitako garagardok ekarri dastatzeko. Jateko betikoa, ukondoa, saltxitxak, patata bisik, betiko menua egiten dugu. Aurten, oan dela 3 urte hasi ginen, oiaskoa sartzen. Oiasko pixkat, oiasko egotxo, unbek etortzen labie eta aukera izateko. Egunero 25 pertsona etortzen dielanean, Goierri osoko jendea da, eta nik beti urtero berdin azpimarratzen dut. Pixkat, preso eta ieslarien alde lanen dagoen jendearen jarrera hori, jarrera positibo hori. Eta espero dugu jarrera positibo hori baliogarria izatea, preso eta ieslarien guztiak lehenbaien etxera bideratzeko. Oh yeah! Etorri hoiean erekin Sexua eta droga Kontrolarekin azuko ditugu Azkenen da presok jarraitzen dutelako 100 kilometrota eta horrek bai koste ekonomiko bat eta bai soziala politikoa dauka. Festa bat izaten jarraitzen du, baina ez dugu ahaztu behar, presoek ze baldintzata dauden, segitzen dutela 100 kilometrota eta astebururo joaten dela jendea bere bisitatzera. Eta naizta azken aldian entzuten ditugun mezua gobernu espainola aldetik pausuak egongo diala eta oraingoz kea saldu besterik ez dute egiten. Orduan, segi barra daukagu lanean, bai Euskal Herrira ekarri arte eta hurrengo pausoa etxera ekarri arte. Sozializatzea, ez ahaztea 100 lagun ditugula oraindik Euskal Herritarrak zigatan sartuta, eta gogoratu baita urriak 20an Donostin manifestazio bat egingo dela, orain presoak lelopean, eta aldan jende gehiena joatea gure herritarrak Euskal Herrira ekartzeko.